Haragi topaketa gastronomikoa da, bertakoa eta nazioartekoa uztartzen duena, eta ogibideari zuzendutako jardunaldiak eta baita ere ekitaldi herrikoiak bateratuko dituen topaketa gastronomikoa. Tolosako txuletaren festarekin aspaldi hasita gaude, hasi ginean baita ere profesionalizazioaren eta belaunaldi berriak erakartzeko bide horretan, eta ekimen horri jarraituko dion topaketa izango da haragi topaketa. Zergatik egiten dugun salto hau, txuletaren festak arrakastatsua izan da Tolosan antolatu den ekitaldi guztietan, baina arrakasta horri heldu nahi baldin badiogu beharrezkoa da berritzea, egungo gizarteari egokitzea, denboraldi berriei eustea, eta hori da zergatia, zergatik antolatu dugun haragi topaketa hau eta zergatik salto kualitatibo hau. Bertako eta nazioarteko parrillarien maisu eta maisuak egingo dute, bai Baskulinari Zenterren apirilaren 27an eta baita ere apirilaren 27tik 29 dira Tolosan. Hainbat ekitaldi herrikoiekin eta sektoreari zuzendutako jardunaldiekin. Beraz, saltoa importantea izango da aurten egingo duguna. Nik uste dut, 3 egun hauetan topaketa oso berezi bat antolatuko dugula eta gauzatuko dugula, bai profesionalentzat, ikas dezaten, ikus dezaten, beste tokiko profesionalekin konpartitu dezaten, eta horretarako ibilbide bat antolatu dugu, profesionalei zuzendurikoa, eta gero bigarren, gizarteari osotasunean, hau da oso modu zabalean, deialdi bat bidaltzen dioguna, etorri daitezen eta disfruta ditzaten, esango nuke, esperientzia bakarrak. Nik uste oso zaila izango dela zehazki sukaldari hauekin hau errepikatzea, eta ondorioz, jadanik Tolosak eta txuleta festak baduenez, errekonozimendu bat, nik uste horri gehitzen diogula nazioarte mailako eta Euskal Herriko ere beste lekuetako sukaldariek ekarriko dutena. Ikusten gendun, ezinbestekoa zela horrelako ekintza bat antolatzea, eta nola ez, lekua da berezia. Tolosak euskal gastronomiari eta konkretuki parrillari eman diona azken urteetan oso aipagarria da, koro aipagarria da, eta horrelako ekintza bat, gaina haragiari lotua izan da, noski Tolosan izatea zen ezinbestekoa. Hau da oso aukera berezia, benetan oso gauza garrantzitsu bat egiteko, eta da Tolosaren izena, Euskadiren izena, parrillaren izena eta haragiaren izena mundu mailan jartzekoa. Argi daukagu Tolosan jendea txuleta jatea etortzeala, parrillan egindako haragia eta txuleta menua eta Tolosak hori mantentzeko idea duela. Noski gure parekoek munduan zehar egiten dituzten gauzak ikusi eta ikastea hain gertutik oso aberasgarria da, eta beraiekin batea guk asteburu hortan, giro bikaina sortuaz eta lagunduaz, txuletaren festan egin ohi ziren 2 ordu eskainiko ditugula, ostiral eta larunbatean. Eta nahi duen guztia gonbidatuta dagoela bertara etortzea.